Kaixo, bueno, hementxe gaude, zure lan datzak, berarteko zirkuitoko gipuzako txapelketa ospatzen. Olatu polita ditugu, gaurko egunean, eta gogoratu, irabazte guztia bai emakume eta gizonezkoek, wilkarra dutela, prostar altzerako. Nire izena Bitor Garitaon handia da, hemen gaitu Donostiko ondartza. Joantxe bertan Gipuzkoako txapeldun txatia lortu dut. Bueno, irabaztia beti ondo dago, edo zein egutatzea irabaztia ez. Eta bagaurkoa berezia izan da, ze olatu txikia zeuden, uraldi oso ona, eta Donostin beti oroitzapen onak izan ditu, orduan bagaurkoa ere beste oroitzapen bat da. Eta esan dagoa oso pozik, eta ezkerrek asko beti laguntzen jasuen. Kaixo, Mikel Elgatu naiz, Zarautzeko surfista eta hemen gaude Donostian, Gipuzkoako surf txapelketan 2022an. Eta oraintxe txapelketa irabazi du topen emakumean kategorian eta oso pozik. Olatuak ba, denetik eukideu, okertzen junda, baina bueno, beti zehose hartzia lortzen da, orduan ba, oso pozik oraintxe garaie bihurtu naizelako.